Osakidetzaren zuzendari orokorra, osasun saila eta osakidetza osatzen duzuen kargudun eta langile guztiok, Gernikako alkatea, Busturialdea eta Lehartibaiko alkate eta zinegotziok guztiok, eta herri ordezkario zareten heinean eta Jaurlaritzari babesa ematen diezuen heinean, legebiltzarkideok, egunon guztioi, baita Jaun Andre guztioi. Bi hitz besterik ez nire partetik. Osakidetzako zuzendari nagusiak esan du 10 urteetako emaitza dela gaur irekitzen dugun Gernika Lumoko ospital berri hau. Osasun sailburuak bere aldetik pertsonak aipatu egin ditu bere hitzaldian. 10 urtetan, beraz, pertsona askoren lana dago ospital honen atzean. Batzuk amestu egin zuten, gero beste batzuk diseinatu. Ondoren, obrak martxan jarri, eraiki, ekipatu, eta gau, denoi esker, ospital berria irekitzen dugu Gernikan. Pertsona guzti hauei, gure eskerrona, nire eskerrona. Lan desberdinak egin dituzte, baina denak gogoberarekin egin dute lana. Denei, egungo Eusko Jaurlaritzaren izenean eskerrik asko. El Gobierno Vasco